Listeria edo hobe esan da Listeria monocitogene izeneko bakteria ezaguna da dagoeneko batzuentzat, baina nondik dator, ze ezaugarri ditu eta garrantzitsuena ekidin dezakegu? Erantzun horien bila etorri gara Markinara, Lea Artibai ikastetxera. Kaixo Igor. Opa. Bueno, zu elikagaien munduko etorkizuneko profesionalak ezten ibiltzen zara, ezta? Bai, hori da gure lana. Beraz, zuk inork baino beto azalduko diguzu zer den listeria. Bakterio asko dauz eta horien artean listeria da patogenoetariko bat. Baina, beste hainbeste bakterio dauz, hau da gehiago. Bakterio hau non nahi agertu aldala, da berezitasunetariko bat, bai, esteetan agertu alda, animalixen esteetan, lurrean agertu alda, uretan agertu alda. Beste ezaugarri garrantzitsua da ere, bakterio gehienak beroarekin erraz hiltzen dira, erraz eliminatzen dira. Hau ez da hain erraz eliminatzen, bai? Hotzarekin ere antzeko zerbait gertatzen da? Hotzarekin ere antzeko zerbait gertatzen da, bakterio gehienak hotza gorrotatzen dabe, ez dira ondo hazten, hotzarekin, baina bakterio honek gaitasuna daka hotz baldintzetan hazteko ere. Orduan, gomenditsua izango zen etxian adibidez, higiene baldintzak oso zorrotzak izatea. Eta gero aldala bai, kutsadura gurutzatuak ekiditu. Zer da kutsadura gurutzatua? Elikagai gordinekin lan egiten bau, elikagai gordin horiek manipulatzeko ere ditugun gainazalak, tablak edo erramintxak, gero erabili ditugu elikagai sukaldatuak manipulatzeko, eta hor egon leke kutsadura gurutzatua. Nahi, zu alderdi profesionalean ibiltzen zara, ezta? Enpresekin, harreman zuzena duzu. Bai, gu egoten gara elikagai enpresekin, beraien ekoizten dituzten produktuen kalitatea bermatzeko behar diren kontrolak egiten. Kontrol asko egiten dira hemen Euskal Herrian? Elikagai enpresa da guztiak daude derrigortuta beraien kalitate eta segurtasun sistema baten bidez sartzen den lehen gaietikan ateratzen den produktua kontrolatzera. Baina konsumitzaileak askotan esaten dizuten moduan alerta bat atera arte ez dira kontzientizatzen da gero beldurtu egiten gara. Azken kasu hauen harira, pixkat alderdi positiboa topatze aldera, esan dezakegu hemen Euskal Herrian bizak kontrol horiek ondo eramaten direla, eta lasai egon behar dugu, ez da? Bai, ni nire mezua da lasai egoteko, elikagai enpresak kontrolpean izaten dituzte prozesu danak, kontziente direlako eta barneratuta dakelako ze garrantzi dakan elikagai segurua kontsumitzaileari eskaintzea. Egin dezagun orain, Xabinen bideo horretan ikusi dugunaren errepaso txiki bat, Listeria beroari eta hotzari erresistentea da. Hau da, 60 gradutaraino arteko aguantea dauka listeriak, Eta animalietan, lurrean zein uretan agertu daiteke, 3 lekuetan. Eta listeria ekiditeko edo ez jasateko beste gauza batzuk ikusiko ditugu, adibidez, higienea oso garrantzitsua da, sukaldea garbi eukitzea, oskailua noizean behin ustu, ondo garbitu, eta beste alde batetik kutsadura gurutzatua ekiditzea. Hau da, elikagai gordinekin erabili dugun tresna bera, ez erabiltzea ja eginda dauden elikagaiekin.